Batzuetan, suspertzea ez da soilik sendatzea. Norbere indarra, taldea eta komunitatea berriro aurkitzea ere bada. Horixe da Ego Bustiak proiektuaren funtsa. Osasuna, zientzia eta konpromisoa batzen dituen hegaldi bateratua. Egonaldi luzeko arreta psikiatrikoan, erronkandinetariko bat jarduera esanguratsuak eskaintzea da. Adostasun zabala dago kirolak nabarmen hobetzen duela beraien bizi kalitatea, funtzionaltasuna eta autonomia. Esparru horretan, errugbia proposamen berritzaile eta eraldagarria da. Balio handiko tresna terapeutiko gisa. Proiektu honetan, errugbiaren bitartez, testuinguru normalizatuen konkisten eragin nahi dugu. Estigmak apurtuz eta pertsonaren autonomia eta gaitasun sentimenduen eraginez. Horretarako, pertsonetan oinarritutako markoa erabiliko dugu. Hau da, pertsona bakoitzaren beharrei erantzungo diogu. Danon artean ez bada, ez dalako eta danona da izan. Benetako aukerak sortzea, talde kohesioa eta bizikidetza esperientziak eraginez. Horretarako, sarbidea izateaz gain, baldintzarik gabeko onarpena dagoen kontestu bat bideratzeaz ari gara. Gure helburua, pertsona guztien presentzia, parte-hartzea eta garapena delako. Ego Bustiak, osasun mentala, inklusioa eta komunitatea uztartzen dituen hegaldi berri bat. Errugbiaren indarretik bizitza hobetzeko konpromisoa. Ego Bustiak, gizartearen hegaldi berria.